Eguerdion! Eguerdion. Berriz Bai, ere. Berriz ere. Beste aste bat hemen, ja dagoeneko lanean hasi gara, hezkuntzan lan bai, egiten dugunok claro. eta ikasle zaretenak. Ez duzu inoiz eduki oporrak, ez? Ikaslea bazara ez duzu oporrik, tío. Zergatik ez? Ze beti esaten dizute, ba, oporrak, no sé qué. Baina ez dituzu oporrak, porque siempre hay algún puto listo que te envía o deberes o tienes que hacer pa algún examen. O sea, nik ikastetxetan nengoenean zen oporrak y te enviaban deberes. Gero, unibertsitatera zoaz, eta zen oporrak y tienes que estudiar pa exámenes. O sea, era una puta mierda. Bai, Bai. Esperientzia ezberdinak izan ditugu orduan. Ah, vale. Nik oporrak nituenean, oporrak nituen. Ah, vale. Vale. Me la pela. Vale, queda reflejado quién es el tonto de los dos. Vale, muy bien. Osea, agian zerbait bidaltzen zidaten, baina niri Pero no... pelatzen, Ah. zuritzen zitzaidan. Zuritzen. Corría que me las pelaba y viceversa. Vale, bai, ba, gaur ez dakit, nik apuntatuta neukan ideiak, berriare, digo, albisteak komentatzeko. Hori da. Baina... Dakizuenez, hemen daukagu tabu hitz bat. Tabu. Zaharraren antonimoa. Hori da, zaharraren antonimoa. Hostia, qué buena, eh. Hain ¿Cómo se nota? ere. ¿Cómo se nota, eh? Boikota. El boikota. Hasi gara ja boikotarekin. Bai. Boikot aktibo. Orain dira albisteak. Boikota eta nik ipiniko nuke isiltasunea da gaurko programa. Eta nik egingo nuke boikota aktiboa y sería estar en silencio todo el programa. Los 25 minutos. Callao, pero como no podemos, porque dentro del ahochanclismo, la idea del ahochanclismo como tal, Como concepto. como concepto, como células del microcosmos. Ahotxankleten ideia. O sea, siempre hay que meterle el gambazo. Entonces, libertad de expresión. Libertad de expresión pa ese egunkari. Egunkari. Bai, garai bateko Garai bateko egunkaria. Egunkaria. Se ha convertido en su propio ejecutor. Bai. La libertad de expresión. ¿Quién lo diría? Bai, Ese egunkari que sufrió tanto, ahora nos quiere vetar a nosotros. De víctima a verdugo. Eso es. Lehen víctima, orain Como el borrero. sionismo. ¿Como él? Como el sionismo. ¡Epa! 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 ¿Lo ves? Ahochancla. Capítulo 223, Ahochancla. Bakarrik Looking for Audiencia Nacional. Audientzia Nacional. Beste ideia bat neukan, bakarrik mentzionatuko dut behin, y ya está, no lo voy a mencionar el nombre. Ah, baina ez, ni el nombre. Aldizkari honek nos ha dejado en la friendzone. Nos ha friendzoneado. Friendzoneado. Eta Andoni Egaña dago han lan egiten, y te voy a decir, Andoni, pásate al lado oscuro. Tenemos galletas. Eta ya está. Zu horren punkia bazara, Hori da. erretzaile Hori da. empedernitua, Hori da. hor pijoguayismo basko guai esnobista horretan Esa gente que escucha Chill Mafia. ez duzu lekurik. Hori da. Y eta ez dakit zer gehiago, no sé qué, tal. Ah, nik ipiniko nuke, egingo nuke, puestos a que nos denuncien. Nork, ze, Hori da. desente etsai egin Ah, ditugu bueno, dagoeneko. ba, gehiago, no pasa nada, ya que estamos puestos a que nos denuncien, empezar a leer noticias de todos los periódicos, incluso los que están impresos, pero en digitalean oro Hemen ez dugu normala, erosketarik egingo, evidentemente. Ez. Eta Eman hasi irakurtzen. De La Razón, El País, no sé qué. Esango dut hasta izenak. Que si me denuncian, que me denuncien bien. O sea, ABC, no sé qué, tal. Y a ver quién es el primero que nos denuncia. O sea, así, o sea, denuntziagatik fama Uf. argitzen da. Publizitatea ez da txarra. Inoiz bez. Bai, Eta uste dut ez daukat. Hori neukan apuntatuta, porque dije, es que... O sea, bai. Eta... Ah, edo historia komentatu. O sea, dinot, nik ideiak daukat, porque claro, es que orain ezin dugu aldizkari hori irakurri. Orduan, cogemos y pasamos a la historia de Euskal Herria, hau txanklak. Eta hasten gara, bazen behin Sabino Arana deitzen zen pertsona batek. Sabin. Sabin. For friends. For friends and for president. Eta hori zen nire ideia. No sé, ez dakit, osea... Es que ez daukat ideia. Osea, zein albistea, zein aldizkari irakurri ahal genezake y que no nos denuncie. Esa es la... Porque tarde o temprano va a pasar. O sea, en plan, que esa es mi puta muletilla. Beti izango da zeo zer. Dinote, porque siempre vamos a comentar algo que va a ser polémico. Bai. Hau gure ahotsan, porque ahotxanklak ez bazara, pues no eres polémico. Hona gatoz. Polemika egitera. Hori da. Bakarrik hori. Bestela ez ginateke ahotsan. Polémica somos y en polémica nos convertiremos. Gaur ereinda zatoz, Egoitz. Hori da. Zer hartu duzu Lo egin, lo egin baino aurretik. Ze, bueno, ez dakienarentzat, gizon honek gauez egiten du lan. Bai. Lo egin eta segituan hona dator. Hori da. Eguerdiko ordu bata da. Ia, kasik, 10 gutxi. Bai. Eta hemen dago mutila. Hori da. Gosaldu berri, tita. Hori. Zer esan duzu, gosaldu zer? Ah. Ahí va! Ahí va! Parauan, Ah. gosaldu gabe. Ojo, ojo, ojo. No, bai, gosaldu dut, baina esan duzu gosaldu. Zer esan duzu? Ze hitz esan duzu betatuta dagoen bat. Ah, gosaldu berri. Ah, Baina berriz ez esan, joder. Que estamos, que nos ganamos otra denuncia, Ander, que ya tienen tu número. Ya, egia da, nirea ez. Yo puedo seguir aquí farfullando lo que quiera. Bueno, hala eta guztiz ere, ni naiz, ez dakit ezagutuko duzun tipo hori, bai, ez dakit, interneten nonbait, komentarioetan eta, bueno, fatxa batzuk zeuden, eta tipo bat hasi zen, arbuiatzen eta kritikatzen, eta esan zioten, buah, no sé qué, vamos a ir a por ti, ez dakit zer, ez dakit zer. Eta erantzun zien, me la suda. Me la Soy suda. Manolo. Adiós. El puto amo. Ah, vale. Izan zen legenda, eta orain daude, hori, antifasistaren simbolo hori, zera horrekin. Me la suda, Me la suda, soy Manolo. Soy Manolo. Héroe de la working class. Eh? Ostras. Ah, Twitterren izan da edo halako zeo zer. Uste dut baietz. Bai. Ez dakit. No sé yo si volver a Twitter, eh. Es que hay mucha fauna ahí, eh. Eta orain, pues como ya que nos han fauna y vetado. flora, jara y Eso es. sedal. Eso es. Teren, teren, teren. Bueno, ez dugu abestia egingo también, porque como también es... Qué barato sale denunciar, eh. Nos la suda. Somos Ahotxankla. Título ya. Ba, dago ja tituloan ipinita. Da, pero saio hau ipiniko dugu nos la suda. Hortxe. Somos Ahotxanklas. Ikus dezazuen, hau dela Joder. benetan improvisazioa. Total, totalmente. Bat batekotasuna. Totalmente. Here for you all. Hori da, osea, bai, nos la suda, somos Ahotxankla. Diserdit, Ahotxankla gara. Tómala, tómala, chaval. Lo ves y subes 5. El siguiente libro. Diserdigu. Diserdigu. Claro, porque Claro, diserdit vale. niri, baina Diserdi. guri diserdigu. Ah, bai, osea, ere, a ver. Aklarazioa Bai, egingo dugu. En deklinatu estos, daiteke, hori da, bai. en estos neologismos se pueden declinar también. Bai. Bai. Todo es euskaraable en esta vida. O sea, Euskarizable. Euskarilizable. Ostras, bai, eh? Bai. Ostras, qué bueno. Hostia, pues... gaur, zenbat kontzeptu berri ateratzen ari Bai. gara, eh? ¿Cómo? Euskarizable. Zenbat kontzeptu, qué? Zenbat kontzeptu zaharrak ez direnak. Eskerrak... Neokontzeptuak. Hori. Eskerrak zuk euskara dominatzen duzula, porque bestela, osea, niri tokatuko, balitz hau esatea, la cagaría cada dos por tres. Osea, nik ez daukat. Osea, nik baliabideak mila Hori da. gauzak modu batean edo bestean Hori da. esateko. Hori da. Bai. Bai, Hori niri esaten didaten neskak. Tengo muchas maneras, de decirte que no me gustas. Baina, bueno. Me gustas, pero como amigos. Entonces yo, como no como amigos... Bai. Bai. Guk lehen aipatu du kontzeptu hori, frentzoneatzearena. Friendzonea. Bai, Pixka bat machista igual da hori, ez? Friendzone... Es que... Bueno, nik ezagutzen ditut mutilak, frentzoneatzen dutenak ere. Bai. Eta bai, baina gu horren Originalidad, no? Osea, kontzeptu hori. Horren erabiltzaile izan gara, ez? Ajá. Hemos sido usuarios del frenzoneamiento. Sí. Pernoctar. Pernocta, o sea, vamos. Me he quedado ahí. O sea, ha habido incluso años de mi vida de friendzone. Baina, dinot, kontzeptua, friendzonea, Lagun leku. Lagun leku. Lagungune. Lagungune. Lagunguneatu gaituzte. Lagunguneatu. Eta, baina dinot kontzeptu hori, igual agian da kontzeptu bat, origen nola da? Jatorria. Jatorria matxista izan dela. Ze azkenean zuk neska batekin ondo zaude, baina zuk gauza bat gehiago nahi duzu, osea, gauza gehiago nahi duzu, eta agian da heteronormatibo, ez? Heteronormatibo horren, a ver, ¿cómo explicarlo? A ver, dinot, zuk pertsona batekin zaude, neska batekin, y está súper bien, y está súper guay, no sé qué, y es tu colega. Baina debido a la heteronormatividad, que parece que a veces un tío no puede ser amigo de una tía, orduan ya caes en ese de, ah, pero yo creo que me gusta, tal. Igual no te gusta, igual sientes admiración por esa persona, bakarrik. ¿No? Orduan se acerca al micro, Ander, silenciosamente. Pentsatzen. Bai, tira. Ez dakit, horrelako kinkan ez naiz. Yo es que soy muy de esto. Y eso es un problema. Hor. Y eso es un problema porque yo pa... Osea, bai, ni bai ibili naizela, ez? Neska baten atzetik edo. No has estado en el lagundromo. En el lagundromo no has estado. Bai, askotan. Esa esfera, ese sitio donde Lagunguneatu naute dexentetan. Bai. Baina, bueno, ni ez naiz sekula izan itxarotearen aldekoa. Bai, ja. Ni, ja. Ba, eta egia esan da... A mí me gustaría decir que tampoco, pero... Pero sí. Gerora, lagunguneatu nauten eta gero, oso ondo egon naiz. De hecho, hainbat eta hainbat lagun ditut. Bueno, nik haiekin zerbait gehiago nahi izan dut zenbait garai batean edo. Haiek nirekin ordea ez. Eta, baina, bueno, Pero bueno, egun laguna gara, kontaktuan jarraitzen dugu eta oso lagun ona gainera. Qué Eta ez dakit. Qué guai. Hori zaila da, pauso hori ematea, eta gero laguna izatea, porque ahí con el principio de tensión, que lo llamaba Arquímedes. Bai, baina ez dakit, batzuetan, zintzotasunari beldurra diogu, eta gure sentimenduak aitortzeari. Baina nik zerbait ikasi badut nire bizitza esperientzian, zintzotasunak beti onurak dakarrela. Eta jendeak ez da guk pentsatu bezain mizkina edo bezain berekoia. Jendea oso eskuzabala da. Ostras. Eta nahiz eta zuk... Oda a la esperanza por Ander Ezeiza. Bai, bakizue nirekin poesiak beti tartea izango duela. P bikoitza berriz dator bizitzara. Pues eso, qué guay, qué guay. Pues me ha molado, que ha quedado hasta bonito, tío. En plan, zintzotasuna, eskuzabala, no sé qué. Nirekin badakizue extra de azúcar. Hori da. Izango duzue. De vez en cuando, un poco de picante también, pero extra de azúcar. Extra de azúcar. Bai. Extra. Para la Audiencia Nacional siempre mierda. Esan duzu zintzotasuna izan behar da, beti, polizia. Y no has mencionado a la policía. Con la policía no hay que ser sincera nunca. No, no. Porque ya lo dijo Pablo Hasél, con la policía no hay que ser sincero nunca. Con la policía hay que ser... discreto, elegante. Ez, gaur gaudela kontzeptu berrien... Depende de qué policía digas gora Euskadi o puedes decir viva España, señor. Bueno, nik uste dut gaur kontzeptu berriak eta mahai gaineratzen gabiltzala. Bueno. Uste dut izan behar garela salibableak. ¿Salibableak? Bai. ¿Cómo es eso? Salibable. Bai. Es que me suena a técnica sexual, entonces... No, es más bien si le puedes echar un japo... O sea... A la policía. Bai, hitz egiteko erabiltzen dugu listua. Ez? Hace falta saliva para hablar, ¿no? Ajá. En la boca, es el material de engrase de las cuerdas vocales, sí, y de la lengua y de los aparatos que utilizamos para pronunciar y crear esas cosas que llamamos palabras. Para otras cosas. Para otras cosas. Besteak beste. Hori da, besteak beste. Eta, bueno, besteak beste horretan, ba, bueno, poliziari nere ustez haiekin erabili daitekeen hizkuntzarik onena horixe da. Vale, baina, claro, hitz egitean... Txistu egin. Hitz egiterakoan, osea, Zu zaude polizia batekin hitz egiten normala, eta esaten diozu, zopa con pescado. Horregatik, hola esaten diozu, o no, o le echas un lapo. Un lapo en la Vale, cara. pero a ver, las consecuencias... ¿qué acabo de decir, Ander? O sea, zer esan dizut? Las consecuencias de esto, zintzotasuna eduki behar da, baina poliziarekin ez. Poliziarekin beti esan behar da, buenos días, señor agente. Y no te va a responder. Hay gente que no te dice buenos días encima, ¿eh? Ojo. Hay gente que no te dice ni buenos días, te dice papeles del coche, no sé qué. ¿Qué hace usted en esta mani? Esas cosas. ¿Qué hace con ese bote de pintura si son las 12:30 de la noche? X. No tiene pintas de hip hopero para el spray que tiene. Esas cosas. Orduan, Cositas. Cositas. Orduan, a esa gente hay que decirle, pues, zintzotasuna no creo. Bai. Sí, bai, señor agente. Estábamos... No es un bote de pintura, es un cóctel molotov, señor agente. No creo que sea la mejor respuesta. Berari esateko. Uste dut, eh? Uste dut. Ai, ba generaman pare bat agian Bai, programa poliziari bi edo hiru. argizaria eman gabe, ezta? Bi edo hiru. Ah. Es que posible, o sea, ez dakizu zenbat hau txankla dauden munduan. Orduan igual agian programa batek entzuten du polizia batek. Bueno, tira. Tira, albisteak bilatzea. Hemendik doakizula. Izorra zaitez. Ah, vale. Vale. Joder. Ah, diñot, ez egin itzulpena, bada, espada, si no, si es la buena de que el policía no sabe euskera, y había quedado muy bien, en plan, Ez gatoz lagunak Ah, egitera. vale. Joder, eh. Diserdigu, hau txankla clara. Ah, ahí está, ahí está. Leloa, lelopean beti. Próximamente en camisetas de webgune baten egingo dugu hau txanklak hashtag merchandising. Tacitas de izorra zaitez. Eh? Ze, bueno, eta, a ber, ez dakit ze ideia dakozun albisteak komentatzeko eta holan, ez dakit Twitterrean edo beste webgune baten. Alguna poder ser que no nos demande fácil y que no tenga tu número. O sea, que nos pueda demandar, pero ez daukagu kontaktuak ipinita. Ba, gabiltza YouTubeen, iVooxen, YouTubeen komentatu ipini ahal dute komentarioak edo halakoa, Bai. baina ezin dute gurekin kontaktatu. Orduan, ahal bada, si nos podemos meter con alguien, a poder ser que no tenga tu número de teléfono. Porque berria, ailegatu zen, zure zenbakia zeukatelako. Si no, yo estaría aquí comentando. Ahí va, he dicho otra vez. Me cago en la puta. Behar dugu klakson bat hemen. Tabu hitza agertzen denero. Hori da. Hori da. Vale, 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 vale. Vale, pues... Porque tenían tu número. En realidad es culpa de Ander todo. A tomar por culo todo. Orain ni errudun. Bestela, nire zenbakia ez daukate. Y no creo que lo vayan a tener nunca, vamos. O sea, bueno, menos Andoni Egaña, que se puede pasar al lado oscuro. Fichaje. Ze beste bertsolari, Jon Maia da, bere familia guztia gaztelania hitz egiten zutela. Bai, Jon Maiarena. Buah, pa mí es, uf, le tengo ahí arribísima, No sé por qué, le tengo arribísima. Bueno, baina kontua da Jon Maiaren familia, ez dakit ze puntutara arte integratu zen, osea, Zumaiara joan ziren, herri euskaldun petoa. Eta etorkin kopuru gutxi duena, hortaz, integrazioa egingarria den horretan, ez? Hemen, Barakaldon, ba, egoera Hau txankla edición Barakaldo. oso bestelakoa izan zen eta oso bestelakoa da. Ja. Ez? Osea, hemen Barakaldon, hemengo biztanleria, tira, agian 10.000 pertsonetara, iritsiko zen, askoz jota, ez dakit zehazki, baina etorri ziren 150.000 pertsona, Espainiatik etorri zirenak, eta Bai. azken finean Nire familia, bai, también. tarteko, ez? Tarteko, bai, bai. Nire familia adar batetik ere bai. Eta, bueno, hemengo lingua franca, nahiz eta, haiek guztiek, haien herrietatik, haien hizkuntza, ekartzen bazuten ere, hemengo lingua franca gaztelera bilakatu zen. Claro, bai, eta ez dakit zergatik egiten dugunean, nik gogoratzen dut Erasmus bat egin nuela, eta holan, eta jendea beti egiten dugu, beti goaz, beste pertsona, osea, adibidez, Euskal Herriko jendea ja Bildu ginen ja, bat batean. Beste leku batean geunden, baina ja bildu ginen. Eta ez dakit zergatik egiten dugu, osea, bai gustatzen zaidala, ze zure kultura ere eta zure ideiak edukitzea, hombre, por supuesto que es super guay, depende, depende. Baina bai, osea, si son en pro de la izquierda, está bien. Si no, te puedes ir. Ja, igarri ez baldin baduzu orain arte. Hori da, hori da. Pixka bat flojeamos. Non kokatzen garen. Cojeamos un poco, como Fraga. Baina... Que por cierto, muy tranquilo murió. Sí. Demasiado. Demasiado. Sí. Ez, vale. Bai. Artoko... Gasteizen... Artoko mutilek esaten duten bezala. Artoko mutilek. Bai, raperoak. Bai. Seguruena euren kantak ezagutuko dituzuela. Bai, itzuli euren izena gaztelaniara eta segituan Hori da. konturatuko zarete nortaz. Nortaz. Qué guay, dejando el misterio y toda la hostia, eh. Ojo. Final irekia. Ander Ezeiza, quinto milenio. Pero... Ander Jiménez. Y queridos amigos, hoy estamos en... No, hori da, baina eta kultura edukitzea, baina badirudi, hori da, lo que venía. Badirudi, leku batera goaz, eta tendemos a hacer siempre, como nik adibidez Portugalen egon nintzen. Jo, eta zergatik ez gaude... Anana, ez? Eh? Anana. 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 Piña. Piña, ah, vale. Joder, egia da, bai, no lo pillaba, digo. Eta zergatik ez ez dugu egiten oreka bat, ez? Gure hizkuntza, adibidez hemen, Barakaldon, segunda ciudad del mundo más gallega que existe. Primero está Galicia y después Barakaldo. Orduan, bai, pues que habla gallego, por supuesto. O sea, vamos, ¿quién soy yo para vetar lenguas? Teniendo una lengua que no es mayoritaria de momento. De momento, hasta que no nos patrocinen. Patrozinioa alkantzatu eta gero hau txanklak agertuko da mundu osoan zehar. Euskal Herria ocupará el lugar que le pertenece como nación. Hori. Jarri gara. Txan, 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 txan. Arnaldo Otegi. O el que quieras, da igual. Behar dugu hemen música de fondo ereserkiren bat edo zerbait horrela epiquísimo. Claro, no nos ficha nadie, pues de momento no tenemos producción, baina bueno. Ya engañaremos a alguien, ya se dejará engañar. Eta orduan hori, osea, bai, Galiziarra hitz egitea, Barakaldon pozik. Baina ere, eduki ezazu, porque hay gente que viene aquí y viene encima con odio a lo, no? Pues azkenean Espainian eta Euskal Herrian beti eduki dugu gure tirabirak, ba, por cositas. Por cositas, X. Gauzatxo. Eso. Por txapelas y por rifles. Pero entonces a lo que orain, justo orain, está llamando la Audiencia Nacional a mi casa. Agertu da gure pantailetan Audiencia Nacional, bi puntu, segundo aviso. Eta horregatik, baina jo, baina uste dut guk Euskal Herrian nahiko irekita gaude beste kulturan. Nahiz eta espainola izan, dinot. Osea, porque ere daude galiziarrak beste internazionalismoan jarraitzen dutela, edo internazionalismoan que creen en eso, vamos. Orduan, nik uste dut nahiko irekita garela, no? No sé, que yo igual estoy hablando aquí, los vascos somos cerradísimos de la hostia. Baina nik uste dut normalean, bueno, jendearekin, Andaluziatik edo... Si eres de Barcelona, o sea, si eres de Cataluña, estás salvadísimo. O sea, ez dakit zer daukagu con países catalans, no sé qué tenemos. Que entre vascos y países catalans tenemos ahí un... Dios. Aman komuneko gorrotoa. Ah, hori da. Esango nuke nik. Y hasta ahí podemos leer. Zeri gorrotoa? Búscalo en internet. Que ahora los millennials buscan todo por internet. Hori da, hori da. Guk ez dizuegu zera pista guztiak emango. Aha, Osea, claro. Hau txankleteroak zuek ere jakin behar duzue. Claro, hori da. Buscaros las Eso es, castañas. rebuscar. ¿Eh? Ser bocas también. No os lo vamos a dar todo hecho. Nik atzo pentsatzen ari nengoen, y digo, es que denok izan gara hau txankleteroak, osea, gure bizitzan zehar, denok gara hau txankleteroak, noiz behin. Bai, ezta. Alguno, alguien que ha comentado algo, que la ha liado, no sé qué, y dices, hostia, qué bocas, es que eres un bocas. Bai, bitu, niri azken bola honetan gertatu zait dexentetan. Ajá. Igual agian programa honengatik. Podcast honengatik. Auskalo, baina... Porque a veces me pasa que yo entro acá en mi casa y digo, ah, qué pacha, no sé qué, estoy en modo chancletero y digo, uy, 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 me bajo, que me echan. Que me echan. Bai, nik daukat filtro, sare bat, pikin bat apurtuta. Ah, vale. Bai, como que sale todo. Eso es. Eta bai. Pero me lo estás diciendo por esa vez que fuimos al teatro y le corregiste a Facu Díaz. Adibidez. Adibidez. Bai, bueno, hor ere nire fama momentua. Oh, bai, egia da. Nuen. Eta, bueno, denok dakigu, hemen no te metas en politikaren antzerako, bai, gauza bat egiten dugula, eta gure bizitzeko momenturen batean, ba, no te metas en politikara gonbidatuko gaituztela. Eta... Sería la hostia. Me la subiría mogollón. Esan behar dizut beste gauza bat. Nik egon nintzen Mundakan Festival, esan zidan lagun bat, oh, tengo unas invitaciones, no sé qué, te vienen. Claro, sí, vamos, pa ahí. Eta zegoen Toni Mejías eta Facu Díaz. Eta Ah, bai. Facu Díaz estaba un poco, bueno, ya, digamos que ya la fiesta ya la había tenido, eso es. Orduan pasó eta esan zidan nire laguna, mira, ¿sabes? Y haciendo así como con el cuello, como rollo diciendo, mira, es Facu Díaz, ¿sabes? Y dije, a ver, está el señor como está a gusto, no le voy a rayar. Y dijo el colega, al su colega, queriéndosela subir, esan zuen, sí, va, es Facu Díaz, venid, no sé qué, tal, como en plan, como dándole bombo. Y dije, pues mira, ahora menos que voy a ir a intentar hablarle, porque lo primero está un poco... está en su rollo ya, ha pasado ya la fiesta. Eta bigarrena, pues porque vienes aquí de guay. Y no hay otra cosa que más soporte que la gente, por muy conocido que seas, como si eres Mick Jagger, que vengas de flipao. Bai. Eso es lo peor que puede ser. Queridas estrellas, queridas futuras estrellas de Euskal Herria. No voy a decir nombres porque podría tirar aquí un beef enorme. Hay un poco de chuletón ahí para la gente. No seáis flipaos. Euskal Herria ez du hori behar. Salbu. Salbu? Salbu. Bueno, a ver. Salbuespena. Bai. Zein salbuespena da. Bai. María Laise. Eres una puta diosa. Ah, bueno. Créetelo. Pero que no podemos aquí estar diciendo, Bai. es la mejor. Hor, bai, hor, bai, salbuespena. aunque lo pienses. Porque, aunque lo pienses. Porque la petas en mil, máxime. Al máxime. Sí, pero bueno, pero eso ya lo sabe. Cuando se sube al escenario, nik uste dut, porque tiene ahí un aura que a mí me encanta cuando Lai se sube al escenario, y es otro rollo súper guay. Es como va, pum, pilla el micro, no sé qué. Yo flipo, tío. Yo tengo la suerte de estar con ella en el escenario. Eta, y es otro rollo totalmente. Y a eso me mola. Pero cuando estás en el escenario, dale caña y créetelo a tope. A tope. Freddie Mercury adibidez, ez? Federico Mercurio pa ez zenekien gauza hori. Para los manchegos. Pa los Ez. Baina zegoen bolada baten, ez dakit en los 70 o así, que en España no se sabía inglés en los 70, ¿qué cojones vamos a saber inglés? Bueno, 2021ean ere... Esta. I went to my house in holiday. Aznarrek falando un acento tesiano, como decían los de Dakidarria. Baina agertzen zen, eta... a ver, no se me ha ido el hilo. Ingelesa... Ah, bai, hori da, eta esaten zuten, no decían Federico Mercurio y Miguel Jordán, en vez de Michael Jordan. Eta zebilen, benetan, se decía de mofa, ahora, orain esaten da de mofas, baina lehen esaten zen holan. Como de medio de bromas, medio... Hor, hau nik gogoratzen dute futbola. Hombre, ez baldin baziren kapazak katalanen edo gure hitzenak esateko. Ah, bai. Imagina Bai, ingelesenek. imagina ezazu. Bai. Ostras, eh? Bai, imagina ezazu. Orduan, hau gertatu zen ere futbolan, Betiseko jokalari batek zeukan izen bat, ez dakite ingelesa edo alemaniarra edo ez dakit zein, eta azkenean deitu zioten Pepe. Y les dio igual cómo se llamaba el jugador, porque la afición le llamaba Pepe. Y fuera. Y ya está. Y punto. Y esa es la cosa. Bueno, vale, bi gauza. Bi gauza. Bat, Bai. Egoitz ez dago prest, baino Maria, badakit, entzuten gaituzula, seguruenez ez. Baina, Ez, bueno, no. ni No le gustan los podcasts, seguramente. Belaunik atzeko eta agurtzeko prest. Bi, lehen kontatu nahi nuen anekdota. Ah. Joaten garenean no te metas en politikara gonbidatu. Nik momentu horretan... Hostia, te he cortado desde ahí, eh? Joder, Bai. cómo ha cortado. Barkatu. Esango diot Fakuri, Barkatu. bai, ni izan nintzen Bilboko Antzokian, Bilborroken zuzendu zintuena. Bai, komentatu. Eta momentu horretarako gordeko dut anekdota hau. Ze, erabat ziur nago joango garela eta bera, haien gonbidatuak izango Imaginatzen duzu, en plan, 10 urte eta gero, no? Yo qué sé, demagun, 10 urte. Demagun, hau, txanklak 10 urte dabiltzala. Osea, ahí ya, en plan, récord. Gauza bat esango dut. A los aldizkaris que nos venían vendiendo la moto, llamándonos, es que estáis utilizando nuestro contenido y os vamos a demandar, no sé qué, eta gauza horiek. Nos han llamado ya de un par de sitios. Eta hasta ahí puedo Ojo. leer. Nos han llamado de un par de sitios. Kontaktuak eduki eta gero, no sé qué. Ordun. Espabilin. Patrocinium. Patrocinium. Ordun, vale, es que nik esango nizun amaitzeko kontatu ezazu anekdota hori, baina, claro, igual te la guardas y dentro de 10 años Hoi da, bombazoa. Cuando el Facu tenga... Ah, que tiene mi edad. No, que tiene un año menos que yo, gainera. Bai, Hogeita tipoa zortzi uste dut gaztea da. Bai, Nork esango luke, eh? Bai, Gaztea dela, porque hay gente que tenemos ya cara de... O sea, nik begirale egon nintzen pasaden astean baita, goizean eta holan, justo, pa una mañana que tengo libre, digo, pues voy. Eta esan zidaten, zenbat urte daukaz? Eta esan nuen nik, pues, zenbat urte uste duzu daukala? Eta esan zidan, 40. Hostia. Vaya ostión. Boom. Vaya ostión, eh. In the face. Horrek mina egiten du, eh. Bueno, yo soy un poco viejo joven, eh. O sea, yo soy de los que me levanto por la mañana, no enciendo la pantalla del móvil, pongo la radio. Ez, hori da, Soy hori da joven. jo viejo. Jo viejo? Bai, Ah, orain, jo viejo. bai, hemen, Jo viejo, vale. bai. Azalduko dut. Jovial, no jovial, jo viejo. Jo viejo, bai. Osea, bi kontzeptu ezberdin daude. Badaude, bai, 30 piku, 40 urte inguruko pertsonak, oraindik ere gazteak direla pentsatzen dutenak, ba, parrandan ateratzen direnak, gau eta beste, mozkortzera, ez dakit zer. Horiek dira jo viejoak. Que esa gente volverá. Jo viejoak ez, viejovenak. Que esa gente volverá después de la pandemia. Eta gero gaude gu, garela gazteak, baina zaharren ohiturak ditugunak. Vale. Eta gu gara Eta zein da ohitura zaharrak, digo, pa apuntarlo, porque yo creo que voy bastante bien encaminado, baina badaezpada, igual ba, me adibidez, La primera. Parrandan ateratzen zara eta apur bat, arinago edo zuzenean ez zara parrandan ateratzen. No, no es mi caso. Me gusta más la fiesta que Zerbait hartzera ateratzen zara lagunekin eta garagardo bat hartu beharrean te bat hartzen duzu. Uy, he caído Bai. ahí, eh. Bueno, Ahí he patinado. Nire ohiturak, esaten ari naiz. Ah, Osea, nire bizitzatik for real ateratako gauzak dira. Ay. Bai, Vale, vale, qué buena. Qué buena, vale, vale. Etxean sartu bezain pronto txapinak, etxeko zapatilak jantzen dituzu. Hostia. Kuadrodun, pijama duzu. Eta Hostia, hostia, eh. Hostia, modo Dios es eso, eh. Kamiseta, ojo, que viene el envido. Vale. Kamiseta, zera, praken azpitik sartzen duzu. Eta zilborreraino igo. Gero badago beste top. Poco erótico, eh. Me ha bajado un poco la libido ya. Estoy a pa un par de Gero días. badago ja el top dala ja Ah. usar albornoz. Ostras, bai, eh. Hori da ja jo viejo extreme for excellence. Buah, chaval, buah. Premium. Premium, ya. Hostia, eh. Hostia, hori es buf, un poco fuerte pa mí, eh. Nah, pues no soy tan jo viejo como yo pensaba. Ya. Ah. Los mandamientos de Charles de Ander no los cumplo. Ah, ya. No los cumplo. Momentos. Bai, hala eta guztiz ere mandamiento gehiago daude. Ah, bai. Hurrengo programetan Vale. jarraituko dugu. Gauza bat, YouTubeen gaudela, iVooxen, eta Eta ja. Vale. Eta Etorkizunean, Balea Funken etorkizunean. Etorkizunean Balea Funk. Baina bi Empezamos a patience. fichar, eh? Empezamos a fichar Por por Balea la gente. Funk. Por Balea Funk también, ojo. Bai. Ojo. Copyleft, Vasco Guay. Copyleft. Bai. Gure rolloa. Gure rolloa. Taupaka. Ta, ah, bai, kultura duina, ya lo decía Laix. Vale, pues ya, onarte. 29 minutu eginda. Bai. Y no hemos comentado una sola noticia. Ez da bat ere ez. Orduan, aldizkari horrek, Bai. aldizkari horri esan behar diogu, eskerrik asko. Hori da. Eta hemos hablado de nuestras cosas, nos hemos conocido eta más. nik bat, komentatuko dut. Edinburgoko dukea hil da 99 urterekin. Ah. Oso gauza garrantzitsua. Sí, ze Euskal Herriarentzako super importante. Apuntatu agendetan, gaur da, eguna hil dena. Gaur ez, se murió yo creo que ya hace un par de días. Bai, ez da. Baina bueno, que sí. O sea, hor dago hilotza. Da igual, hor, o sea, berdin dio. Eta jendea Ingalaterran, tío, no sé qué tienen con la gente de la realeza, tío. Bai. Ez dakigu zer gertatzen zaie. Osea, da... Bai. Bazenekien ez dela soilik Ingalaterrako Ah, familia erreala. Claro, bai, Osea, da, de Jamaica, Kanadan eta Australian ere haien erregeak dira, no? Bai. Joder, qué pasada, tío. Y les mola, el rollo. Y les mola el... Toma, un par de millones, ¿no? Total, el pueblo como no lo necesita... Sí, toma un par de reyes. Claro. Pa ti. Claro, bueno, España, pues tampoco... España tampoco, como no pasa eso, ¿no? Como no sale pidiendo perdón y ya desde Abu Dhabi se está muy bien. Igual nos escucha Juancar desde... JC. JC. JC desde Abu Dhabi. Ya medicao. Ya medicao con la, con la anti-COVID. Esputnificao. Sería la hostia, ¿eh? Toma, la soviética. ¿Eh? Ez, hartu zuen berak. Hartu du Sputnik bera. Esango nuke baietz. Hostia, se cierra el círculo aquí, ¿eh? Hostia, egia, bai, benetan. Esango nuke, misterio utziko dugu. Vale. Gaur misterioaren zera da. Ah, vale, misterioa, vale. Vale, ondo. Vale, misterioan. Eta misterioarekin, ba, goaz. Utziko zaituztegu. Utziko zaituztegu. Con este ruido de obra de fondo que bai, también. Eskerrik asko gurekin honarte egoteagatik. Bai, minutu honetan arte ailegatu bazara, eskerrik asko. Y si has llegado también a este programa, mila esker. Horixe da. O sea, eso es que nos aguantas de momento más que otros aldizkaris. Ondo segi. Mila esker, agur. Agur.